Zenbat kilometrotara egingo lituzkete zundaketa horiek? 2 bloke dira, Pelikano eta Fulan, eta, bata dago 10 kilometrotan, eta bestea 35 kilometrotara edo, kostaldetik, Beraz nahiko gertu, hemen ikusten dugu gabiota plataforma dagola 8 kilometrotan, hauek nolabait antzerakon edo egongo lirateke. Eta lurrazpian zenbateko zulua egin beharko lukete? Egongo zen olako 4.000 metrotan edo, sakoneran. Aire kainoiak, aire konprimituko kainoiak erabiliko lituzke eta izugarrizko desibelio eta frekuentziak erabiltzen eta horrek izugarrizko inpaktua dauka. Zetazeongan eta daukaten eragina esan dezakegu askotan, Kanarietan gertatu den bezala edo Perun, horrek suposatzen du izurde eta baleen heriotza, Zundaketa hauek egitea beharrezko ikusale zuzuk? Ez. Hoet ez parintzen ezer. Hemen zabenin horre bestie gabiota terremoto guztien. Danan onerako bada, aurrera prozesinua. Danan onerako bada. Bai laguntzako, danantzako. Hombre, honik ez duengo. Usten dut, nik ez dute ulertzen asko hor buruz, baina honik ez duengo ez. Bile zuten zen gara, bizan izan delagon. Oinamen baku, ez hauzetan ju bile. Bildurra purtsu beti moten dau, bai, ikusi barik ezin jelez ezer egin, ikusin bieko da. Gure beldurra alde batetik da ereduari dagokiona, instituzioek egin zuten apostua izan zen gure energia eredua gazan oinarritzea eta gero dago ustiapena, Hau aurkitzen badute, ustiatzeko eragin asko ere sortzen direla,